Kaixo, gaurkoan ekuazio linealen sistemetatik ordezkapen metodoa azalduko dizuet. Lehendabizi ohartxo bat, ekuazio sistema bat izan dadin eta beti ahaztutzen zaigu, giltza hau guztiz beharrezkoa da, bestela bi ekuazio isolatu izango genituzke. Eta gero beste bat, ekuazio sistemak lantzen hasi baino lehen eta metodo bat aplikatzen hasi baino lehen, ekuazio sistemak behar izatekotan moldatu behar ditugu eta jarri behar ditugu A isa gehi B berdin C forman, non A, B eta C koefizienteak izango diren. Beraz, lehenengo pausoa egingo duguna izango da ekuazio hauek moldatu. Bigarren ekuazioa ongi egongo litzateke, baina lehenengo ekuazioa moldatu egin behar dugu. Zer egingo dugu? Bi ezkerrera pasako dugu eta laua eskuinera pasako dugu. Beraz, nola geldituko zaigu sistema hau? Isa ken bi berdin minus lau. Eta beko ekuazioan, bi isa ken I berdin bat. Giltza sistema izan dadin. Bale, gero hemen, ordezkapen metodoaren oinarria zein da? Ekuazioetako batean ezezagunetako bat isolatzen dugu, nahi duguna, eta beste ekuazioan ordezkatzen dugu. Baina nola aukeratu ze letra isolatu? Honetarako badaude aholku batzuk errazagoak direnak beste batzuk baino. Lehenengoa zein da? Bakarrik. Eta positibo dagoen letra isolatzea. Bigarren aukera zein da? Bakarrik eta negatibo. Bi egoera hauek bakarrik eta positiborik ez balin badaukagu eta bakarrik eta negatiborik ere ez, hirugarren aukerara jungo ginateke. Eta hemen, adibidez, izan daiteke koefiziente txikiena duena, baina hau ja aukeran, zergatik beti lan egingo dugulako ja zatikiekin. Gure kasuan, bakarrik eta positibo zein daukagu? Isa. Bakarrik eta negatibo zein daukagu? Minus I. Eta gero zer eukiko genuke? Koefizienteak dauzkatenak. Printzipioz hemen ere errazagoa da positiboak, hemen hartuko genituzke aurrena positiboak direnak, eta gero negatiboak direnak. Baina hau aukeran, eta gogoratu hau aholku bat dela. Egin dezakezuten nahi dezuten bezala, baina printzipio orokorrean lan egiten dugu errazago zatikiri gabe. Beraz, kasu honetan, lehenengo kasuan non daukagu, lehenengo ekuazioan. Beraz, isolatuko dut isa lehenengo ekuazioan. Beraz, hartzen dugu lehenengo ekuazioa, eta isa ze izango da? Bi I ken lau. Ze esan nahi du honek? Isaren balioa bi I ken lauren berdina dela. Beraz, zer egingo dugu orain? Hartuko dugu bigarren ekuazioa eta bigarren ekuazioan isaren ordez jarriko dugu bi I ken lau. Beraz eukiko dugu bigarren ekuazioan, hemen, horrela adieraziko dut igual hobe, horrela adieraziko dugu hobeto, bi aldiz bi I ken lau ken I izango da bat. Ikusten dezuten bezala hemengo isa horretan jarri dut bere balioa, bi I ken lau. Beraz zer daukagu? Lau I ken zortzi ken I dela bat. Orain zer egin behar dugu? Beti gogoratu interesgarria dela laburtzea. Zergatik horrela alde batetik bestera pasatzerakoan ahalik eta gai gutxien pasatzen ditugu. Nire aholkua beti izaten da A isa gehi B berdin C isa gehi D egoerara iristea derrigorrez eta gero ja hastea atalez aldatzen, atal batetik bestera pasatzen gaiak. Beraz hemen, hiru I ken zortzi berdin bat. Kasu honetan, koefizienteak alde batean, zenbakiak bestean, beraz minus zortzia pasako nuke eskuinera. Hiru I izango da bat gehi zortzi. Hiru I izango da bederatzi. Hemen ere, zati hiru egiten dugu, beste aldera zatitzen pasatzeko, baina eske bestela askotan liatu egiten gara. Beraz, I berdin hiru. Ja lortu dut iren balioa. Orduan, iren balioa lortuta dudanean, zer egin behar dut?
Ixaren balioa lortu. Printzipioz, Ixaren balioa edozein ekuaziotan bai hemen edo bai hemen sartu ezaket eta lortu ezaket, baina hemen ez ezaguna ja isolatuta dudanez ekuazio hau erabiliko dut. Ixa ze izango da? 2 bider 3 gen lau. Ixa izango da 6 gen lau. Ixa izango da 2. Bale, ja bukatu dut, orain eman behar dut soluzioa. Badakigu, ekuazio sistema lineal batean soluzio bakarrak puntu bat adierazten duela. Beraz, puntu moduan adieraziko dugu soluzioa. Beraz, gure kasuan, ekuazio sistema honen soluzioa 2, 3 puntua izango litzateke.